Gure aurkezpena Euskaltzaindia eta ingurune digitala errealitate berriak, Aitor Maritxalarrek eta biok egingo dugu erdibana. Eskema labur-laburra, 2000 urtean dugu honen hasiera, 2017an, 16-17an gogoeta bat abian jartzen du Euskaltzaindiak eta hor komentatuko ditugu orain arte egindakoak, eskuartekoak eta egitekoak. Baina bereziki lexikoaren behatokia korpusa eta orotariko euskal hiztegian, ez dakit berritua ala berria den, batez ere Aitorrek aipatuko digu hori, eta ondoriotxo batzuk aurkeztuko ditugu ondoren. Beraz, hasteko. Andoni Sagarnak atzo goitzeko bere hitzaldian baliabide digitalak euskararen estandarizazioan izan duten eragina erakutsi zigun, Euskaltzaindian noiz eta nola sartu ziren eta egin duten ibilbidea garbi azalduz. Biztanda, gure akademiak bere edukien zabalkundea teknologia berrien bidez egiteko apustu sendoa aspalditxo egin zuela, batzuen ustez nahi baino beranduago izan bazen ere. Eta honek ez du etenik. Ingurune digitalaren garrantzia ezinbestekoa da euskarak aurrera egingo badu. Ezinbestekoa da araugintzan, baina are ezinbestekoagoa gure lanen zabalkundean. Urtetxo batzu joan zaizkigu beraz 2000 urtetik, Euskaltzaindia bere edukiak sarean jartzen hasi zenetik. 2000 urtean erabaki eta 2002an hasi zen edukiak sarean jartzen. Eta urte horretakoa da IKT batzordearen sorrera bera ere. Andoni Sagarnak aipatutako edukiak webguneratzen hasi zen akademia beraz duela 17-19 urte, eta arauak, hiztegigintza eta onomastika batez ere, korpusgintza eta jagonet zerbitzua izan dira argitalpenekin batera etengabe elikatzen joan direnak. 2016-17an aldiz, mendeurrena ere gerturatzen ari zela eta webgunearen eta edukien zabalkundearen inguruan gogo eta egin beharra zuela erabaki zuen Euskaltzaindiak. Eta prozesu berri bat jarri zuen abian, webgune berria osatzea. Hala esan da, itxura aldaketa baten aurrean gaudela pentsa lezake norbaitek, baina ez, harago joan nahi izan zuen Euskaltzaindiak eta gogoeta horrek ondorio batzuk eman zituen, oso argigarriak batzuk. Orain ere bide horri gisa darabiltzagunak. Ondorio hoietako batzuk ez guztiak, lehenengoa izan zen eduki asko, alegia kantitatea, eta onak kalitatea bagenituen, baina eduki horien arteko erlaziorik etzegoen apenas. Alegia, hori guztiak berrantolatu beharra zegoen eta baliabideen arteko erlazioa ahalbidetu. Beste ondorio bat izan zen baliabide teknologiko mota desberdinak zeudela, eta tartean teknologiarekin behar badak zerikusi handiegirik ez duten PDF asko gehiegi. Beraz, edukien formatua eta tresnak estandarizatu egin behar ziren. Beste ondorio bat, erabiltzaileentzat webguneko edukien antolaera etzen gardena. Eduki asko eta onak genituen, baina etzen gardena, etzen intuitiboa. Askotan konplexuegia ere bazen. Ondorioz, informazioa eskuragarri jarri beharra zegoen. Erabilerraza izan behar zuen, baina batez ere bilaerraza izan behar zuen. Bistaratzen beraz, lan apur bat egin beharra zegoen. Honek, ekintza batzuk ekarri zituen. Lehenengoa, normala denez, web estatistiken analizia. Baina baterakuntzaren lehen urratsa egintzen. Bilatzaile bateratua, eduki eta baliabide guztietan bilatuko zuena. Eta hemen ikusten baduzue webgunearen goiko partean edozer idatzita bultatuko digu. Baina ezkerreko zutabean handiago jarri dizuet hemen, bilaketak fintzen joan gaitezke. Hor izango ditugu baliabideak, datubaseak, araugintza eta adibidez baliabideen barruan aukera dezakegu, nik uste dut euskara hitza galdetu dudala eta hor kopuru guztiak bultatzen dizkigu, baina bakoitzaren barruan zer dagoen. Baliabideen barruan Euskaltzaindiaren hiztegia, orotariko euskal hiztegia, arauak, euskara ebe, jagonet, eoda eta abar. Araugintzan historikoak eta indarrean daudenak ikusiko ditugu. Argitalpenetan Iker bilduma, Jagon bilduma, Eglu liburukiak, euskera agerkaria bera eta bestelako informazioa. Beste ekintzetako bat 3 erabiltzaile profil definitzea izan zen.
erabiltzaile arrunta, erabiltzaile profesionala eta ikertzailea. Gure webgunera datozenak ez direlako denak maila berekoak. Oraintxe ikusi dugu, Rafael irakaslearen aurkezpenean ere, aurkeztu dugun hiztegia erabiltzaile ikasle arrunt batentzat, auzo hatxeekin ala gabe oraindik ere galdetzen baita hori, jakin nahi duenarentzat behar bada informazio zehatzegia dagoela, beraz, erabiltzaile motak ere definitu behar izan ziren. Horrekin batera, baliabideen itxura eta erabilera ere estandarizatu egintzan. Horiek marko orokor batean nahi bada, baina beste ekintzatako bat izan zen baliabideak, lehendik genituen baliabideak berritu eta hobetu. Eta horietako bat da, EODA, Euskal Onomastikaren datutegia. Gaur egun, EODan kontsulta bakar batean eramango gaitu pertsona izenetara nahi badugu, leku izenetara eta abar. Eta hor fintzen joan gaitezke, baina horrez gain, eko ere kontsultatu daiteke horrekin batera, Euskal Korpus Onomastikoa. Hori ere sarean jarri da eta Gasteizko jardunaldietan egintzen honen aurkezpena. Adibidean ikus dezakezuen, ez dakit ondo ikusten dan, bekoa, gezi gorri horretan markatzen dana, Abaigar leku izena galdetuta, dokumentazioa atalean horri buruzko informazio historiko osagarria aurki daiteke 36 fitxatan. Geolokalizazioa ere eskain daiteke eta beste hainbat datu ere bai, eta gainera hau fintzeko asmoa dauka Euskaltzaindiak. Beste berrikuntza edo hobekuntza bat, Euskararen herrizkeren atlasa EHH-a izan zen. Hemen ere bilaketa aukera berriak ezarri ziren, mapak ikusi eta deskargatzeko aukera eskaini zen, eta gainera mapa bakoitzeko emaitzak ere multzokatuta ikus daitezke orain. Beste berrikuntza bat hau 2016tik zetorrena Euskaltzaindiaren hiztegian bertan eginda. Hiztegiaren bilaketa mota berriak, ezkerreko gezian ikus dezakezue, bilaketa kombinatuak egin daitezke, euskalkia, kategoria, jakintza arloa, erregistroak eta bestelakoak eta horien arteko kombinazioak, baina horrez gain iturri izan dituen edukietara ere, eskuineko honetan estekak sakatuta, iturrietara joan gaitezke, korpusetara, 20. mendeko korpusera eta lexikoaren behatokia, orotariko euskal hiztegira, hiztegi batu oinarridunera erabili diren irizpideak ikusteko, eta iturri gisa erabili ezten, baina informazio osagarria eskaintzen duen Euskararen herrizkeren atlasera ere joan daiteke. Hobetu zen beste kontu bat argitalpenen katalogoa izan zen. Berrantolaketa osoa egin zen eta bilatzaile berria. Edukia gainera osatu egin dira eta obra gehienak formatu digitalean deskargatzeko moduan jarri dira. Hori lehendik genuena eta hobetu dena, baina gauza berriak ere egin dira tarte honetan. Esate baterako, hizkuntza zuzenbidea testu bilduma argitalpen elektronikoa, Euskaltzaindiaren adierazpenak 1976tik 2018ra ere argitalpen elektronikoa sarean jarri da, Azkueren eta Bilasanteren lan argitaratu guztiak jarri dira sarean bilatzaile propioarekin, baina behar bada, Arantzazuko biltzarrean aurkeztu zenetik ikaragarrizko arrakasta izan duena da aipagarriena. EBE, Euskara Batuaren eskuliburua. Edukien ikuspegi didaktikoak zein kontsultagarritasunak arrakasta izan du eta hor dauzkazue edozein zalantza eukita oso modu errazean eramango gaitu zalantza horiek argitzera. Horien guztien artean baina, behar bada, teknologikoki aparteko garrantzia izan duten bi berrikuntza ekarri nahi ditugu gaur hona. Lexikoaren behatokia korpusaren kontsulta eta ustiapen modu berriak eta orotariko euskal hiztegi berria berritua. Azken honen kasua bereziki aipatzekoa da duen konplexutasunagatik batez ere, baina ikus dezagun labur-labur lexikoaren behatokia. 21. mendeko korpusa izateko bokazioz jaio zen 2008an, XML-en egituratua eta TEI estandarraren arabera osatua dagoen korpus hau, egunez egun orekatzen saiatzen gara egunen baten erreferentzia korpus izan beharko bailuke. 2001etik honako informazioa jasotzen da, lehen urteetan atzo Andonik ondo santzuen moduan,
batez ere komunikabidetako edukiak sartu dira, baina geroztik literatura, administrazioa, ahozkorako pentsatutako, adibidez, ETB-ko material ugari sartu da, baina oraindik ere ez dago guztiz orekatua. Egun 65 milioi testu hitz ditu, baina egun gutxiren buruan 72 milioira iritsiko da. Ez nahi duzatuko atzo Andonik aipatu zuelako, baina azken aldian berrikuntza batzuk egin dizkiogu korpusari. Lehenengoa, eta norbaite pentsalezake hau ez dela ezer aurreratzea, baina egunero erabiltzen dugun ontzat ikaragarrizko aurrerapena izan da, kontsulta aurreratua findu eta batez ere azkartu egin da. Bilaketak egin daitezke orain generoaren arabera, azpiarloaren arabera, argitaletxearen arabera, urtearen arabera, eta abar. Ingurune eta digital galdetuta ikusiko dugu, horre 15 adibide daudela, eta grafiko honetan ikus dezakezue berri xamarra dela, azken urteetan orain arte guztiok IKT-i buruz hitz egiten genuen, eta orain ingurune digitalari buruz hitz egiten dugu, eta gorakada handi xamarra izan duela. Hau ez da berrikuntzarik nagusiena. Hau bai, konparazio bilaketa ahalbidetzen du orain. Tuit eta txio galdetu ditut, eta horretarako kontsultan goiko borobilonetan klikatu behar da. Tuit eta txio galdetuta ikusiko duzue urdinez tuit 50 adibidetan ageri dela, eta gainera erabilerak, hemen ikus daitekenez, ikaragarri egindu bera azken urteotan. Txio aldiz 283 aldiz ageri da. Hauetan klik eginda adibide guztiak ikusiko ditugu. Txiok gora egindu eta gainera goraka dijoa, eta bai, norbaitek esan gadu, txio txorien kantuen onomatopeia ere bada. Eta hala da. Orduan bi aukera ditugu. Adibideak begiratu eta banan-banan ikusi, hala, beko taula ontara arlo konparaziora da. Hemen ez da ikusten behar bada, hemen gehiago ikusiko da. Hemen teknologian 8 tuit eta 21 txio badaude, pentsa dezakegu txorien txio-txioa teknologian ez dela asko erabiliko. Beraz, ikus dezakegu hor gora egin duela. Beste bilaketa mota bat, lema baten azken urteotako erabilera izan daiteke. Orduan eska dezakegu transfobia nola erabilidan, eta konturatuko gera 2009an seguru asko zerbait gertatu zen, esan dizue batez ere komunikabideak daudela. 2009an izan zuen gorakadatxo bat, baina ikaragarri egin du gora 2016tik ona, eta seguru asko lotura dauka zoritxarrez herri hontan gertatu diren gertakari batzukin, edo oso modan jarri den kontua ere badelako. Beste aukera bat, izen jakin batekin gehien erabiltzen diren aditzak, kontsulta da. Izan daiteke, adibidez, euri galdetuta, bilaketa oraingoz ez da erabat linguistikoa, inguruan dauzkan aditzak bueltatzen dizkigu, baina hemengo taula handiago jarri dut horreztalako ikusten, 3555 agerraldi horietatik 755etan eginekin erabiltzen da, euria egin. Edo 671 izan, euria da modukoak erabiltzeko, eta gehiago badaude. Hau, oinarrizkoa da kolokazioak lantzeko, eta gero hitz egingo dugu kolokazioei buruz. Beste berrikuntza bat, lema baten erabilera testuen arloaren arabera. Izan da, beko lauki urdin honetan ikusten baduzue, Euskaltzaindiaren hiztegian dibertsitate hitza galdetuta, eta hori da hemen eskatu dudana, biologiarako proposatu du Euskaltzaindiak, izaki bizidunen eta espezien aniztasuna. Baina ohar batekin dator, sarrera hori. Beste alorretan, aniztasun, bestelakotasun, desberdintasun erabiltzea gomendatzen du Euskaltzaindiak. Beraz, dibertsitate biologiarako dago. Zer da korpusak erakusten diguna? Egia da, biziaren zientzia katala da nagusia, hor sartuko genuke biologia, eta 82 adibidetan agertu da. Baina artean azaltzen bada, hizkuntzalaritzan azaltzen bada, ez dakigu zer gertatzen da horrekin. Beraz, bi aukera dauzkagu. Bata da, esan dizuet korpusa 2001etik honakoa dela, aukera bat izan daiteke, testu horiek 2008 baino lehenagokoak izatea, hain zuzen ere, Euskaltzaindiak 2008an esan zuelako dibertsitate biologian erabili behar dela. Aukera bada aurrekoak izatea, eta beste aukera bada Euskaltzaindiak esan duenari etzaiola kasurik egin. Bat, zabalkundean utxe egin dugulako,
ala bi, jendeak ez dulako barneratu, beraz, ezarpenean utxe egin dugu. Gauza hauek aztertzeko aukera ikaragarria ematen digute korpusek. Bueno, halako bilaketak bideratu ditugu eta ikaragarri laguntzen du honek lanean, badakigu honek aukera berriak emango ditula, korpusari etekin handiagoa aterako diogula hemendik aurrera, eta nik hiztegian nabilenez hiztegiko ikuspegitik hitz egin dizue, baina beste hainbat arlotarako ere ezinbestekoa izango da korpusa aurrerantzean. Baina behar bada, Euskaltzaindiak azken urteotan egin duen berrikuntza teknologikorik handiena esaten dizuen bezala orotariko euskal hiztegiarena da, eta aitorri emango diotitza. Bueno, eixo egunon, esan duten bezala, nire izan editero da, eta azken urteotan Euskaltzaindiaren aholkulari gisa ibili naiz lanean, batez ere webgunearen berrikuntzari, berrantolaketari dagokionez. Nire hitzaldian parteari paperetik hiztegi elektronikora izenburua jarri diot. Eta zergatik, proiektu honen, orotariko euskal hiztegiaren proiektuaren lanketa nagusia bereziki hori izan delako. Papererako pentsatuta zegoen hiztegi bat, benetako hiztegi elektronikoa bihurtzea. Ez bakarrik, lehen aipatu den bezala aurreko hitzaldian, sarrera osoak online eskaini baizik eta benetako hiztegi elektronikoa. Lanketa honek bi fase nagusi izan ditu. Lanketa honek bi fase nagusi izan ditu. Alde batetik, jatorrizko hiztegiaren analisia eta egituraketa, eta hau TEI estandarrera eramatea, eta bigarren parte bat dela online konsulta berritu bat garatzea bi atalekin. Bata, hiztegiaren kontsulta nolabait aukera berriak eskaini, eta bigarren bat adibidetegia garatu dugu, dela hiztegiaren aplikazio berezitu bat. Ez da berez hiztegiara, baizik eta da hiztegiaren aplikazio bat. Orain lehendabiziko partera pasako gera, pixkat hiztegiaren analisia eta egituraketa. Ezagutuko duzuen hiztegia segurazki da orotarikoa, eta badakizue nahiko hiztegi konplexua dela. Beraz, hasiera batean, esan dudan bezala, paperarako pentsatuta zegoen, eta hasierako fasean antzeranzko ingeniaritza lan bat egin behar izan da, batez ere, papereko hiztegian, hiztegi sarrerak zukan egitura implizitua ondorioztatzeko. Eta hori, TEI estandarrean esplizitatzeko. Zer esan nahi du horrek? Nolabait, sarrera monolitiko bat edukitzetik, sarreraren osagaiak edukitzera pasagarela. Eta sarrera, osagaiak alde batetik detektatu eta izendatu. Ze osagai dira biek? Dira, adierak, azpiadierak, azpi-azpiadierak, baita ere, informazio lexikografikoa, adibideak, bibliografia, definizioak, hainbat elementu detektatu dira, eta ez bakarrik detektatu, baizik eta izendatu. Badakigu sarreraren zelekutan dauden, eta posizio propioa daukate. Fase hau ez da bakarrik lan informatikoa izan. Fase hau 3 parte eduki ditu, zerako partean aipatu duen izan da, pixkat hiztegia analizatzea eta TEI egitura hori diseinatzea, hori informatikariek eta lexikografoek egin dute elkarrekin. Bigarren parte bat, non egin den bihurtzaile bat edo konbertidore bat, hasierako formatutik TEI estandar hortara bihurtzeko, baina baita ere garatu da hiztegia hemendik aurrera hiztegia mantentzeko eta eguneratzeko tresna bat, tresneria. Hor, batez ere informatikariak ibili dira, baina beti lexikografoen gainbegiratuarekin. Eta azken fase bat egon da, non lexikografoek alde batetik konbertsio horren akats guztiak, akatsak, zuzendu, guztiak ez dute esango, akatsak zuzendu dituzte, akatsasko, konbertsio akatsak, baina baita ere jatorrizko hiztegiaren zenbait akats, eta baita ere oso garrantzitsua dena, hiztegiaren zenbait elementuen erabilera estandarizatu dute. Orotarikoa obra mardula izaki, 16 tomokoa, zenbait elementu ez dira modu koherentean erabili hiztegi osoan zehar. Fase honetan indena baita ere elementu horien erabilera estandarizatu. Eta da, aipatu da bezala, beti ere pentsatuz eguneraketa, hiztegiaren eguneraketa eta osatzea jarraitua izango dela. Horretarako garatu dira tresna batzuk. Orduan, behin egituraketa genukanean, pixkat interfazera pasagera. Eta esango duzue, lehen ere bazegoen orotarikoa
online kontsultagarri, eta bai, baina, bueno, pixkatoen aipatuko dizuet, bertsio berritu honek ze bestzarrekiko ze alde daukan. Alde batetik, orain sarreretan eta azpisarreretan bilaketa egin daitezke, kontsultak egin daitezke. Aurreko bertsioan, adibidez, mendigain azpisarrera bilatu nahi baldin bagenun, hasteko jakin behar genuen mendigain azpisarrera, mendi sarreraren barruan zegoela. Eta, orduan, mendi bilatu eta gero begiz topatu azpisarrera hori. Orain, galdeketa sistema berrian, mendigain bilatzen baldin badu, zuzenean lehen emaitza izango da mendigain eta zuzenean azpisarrera joango bera. Hau, eman dezakena, baino aurrera pausu handiagoa da. Ze azpisarrera asko dauzkan hiztegia da orotarikoa. Bestalde baita ere eskaintzen dugu sarrera osoan testu osoko bilaketa. Gero erakutsiko dizuet nola. Hau da, ez bakarrik sarrera buruetan, baizik eta sarrera osoan ere bilatu testu librearen arabera. Beste berrikuntza bat da definizioetan bilatu alizatea. Eta hau zer da, orotarikoan definizio asko, gehienak edo guztiak esango nuke erdaratan emanda daude. Asko espainolez, frantsesez ere bai zenbait, eta beste erdaretan ere bai. Beraz, definizioetan bilatuta bakarrik, topa dezakegu erdara batean idatzitako hitzaren euskarazko ordain posibleak, hiztegiaren barruan, noski. Beraz, hau, erabilera nahiko interesgarria da detektatu dugunez. Eta azkenik, orain galdera konplexuak egin daitezke. Lehen bakarrik, sarrera buruetan bilaziteken eta hitz bakarrarekin, eta orain, bilatu daitezke, hitz bat edo bi hitz, adibidez, mendigain, edo inkluso hala eta guztiz ere, adibidetegian, sarrera hitz bat baino gehiago bilatu daiteke, baina baitere hitz hasierak, hau da, mendiz hasten diren sarrera guztiak eman, bukaera guztiak, gailuz bukatzen diren sarrera guztiak eman, karakter ordezkapenak, eta hiztegian ez den oso interesgarria, baina adibidetegian bai, distantziako bilaketa egin alizatea. Hau da, adibidez, bilatu, hala eta gehienez lau hitzitako distantzian ere agerpen guztiak. Hau zenbait erabileretan oso interesgarria izan daiteke. Bueno, hau da, kaptura bat. Hau da, mendi bilaketa, ediazte ikusi esaten genuna. Hau, bloke honetan ikusten dena da, sarreretan, hau da, mendi duten sarrera edo azpizarrera guztien zerrenda. Eta beko bloke honetan da, mendi bere sarreraren barruan edozin lekutan mendi azaltzen balima da hitz horien zerrendan. Mendi ez da oso sarrera egokiego ala berakusteko, ze oso agerpen asko daude, eta aipatu bezala, kasu honetan mendi azpizarreran gaude, beti azpizarreretan beti bere ze sarreran dagoen ere erakusten dugu alboan. Eta ja, zuzenean, pantailan lehen biztadizoan azpizarrera erakusten digu markatuta. Erakusten digu sarreraren barruan, zorrela dagoen zea antolatuta hiztegia. Orduan, hau da definizioen bilaketa pixkat esan dizuedana. Kasu honetan, kordillera, espainolezko kordillera hitza bilatu dugu, eta esan digu bakarrik definizioetan bilatzeko. Orduan zer esaten digu, lau sarrera hauetan, bizkarrezur, mendilerro, menditalde eta menditeria, lau sarrera horien definizioan kordillera hitza agertzen dela. Eta nahiko zuzena da, hau da, ez da hiztegi direkzional bat, bizkuntzen arteko hiztegi direkzional bat, baina oso lagungarri izan diteke zenbait erabilpenetarako. Eta baita ere esaten digu, sarrera guzti hauetan, sarreraren parteren batean kordillera hitza agertzen dela. Kasu honetan, sarrera osoko bilaketa mendin etzen oso erabilgarria, baina kasu honetan askoz erabilgarria da ze. Askoz ere sarrera murritzagoa da. Gure beste helburua orotarikoa berritzean zen erabilera argiagoa izatea. Orotarikoa hiztegi handia da, konplexua da, handia baino mardula esango nuke da, eta baita ere sarreraren egitura ere oso konplexua da. Eta sarre batzuek oso izugarri luzeak dira. Orduan pixkat, bilatzen genuna zen erabiltzaileri alek eta modu errezenean argitasuna ematea hiztegi hori. Orduan, hasteko, induguna, lehen pantailan ikusi den bezala, da berak bilatzen duen forma hiztegian markatzea. Eta sarrera batzuetan, ez dirudi oso erabilgarria, baina sarrera oso luzetan oso argigarria da hori. Bestaldetik, informazio gehigarria eskaintzen dugu. Informazio gehigarria
orotarikoan laburdurak barra erabiltzen dira. Gauza askotarako. Adibideen obran eta egileen ezagutzera mateko, ezaugarri lexikografikoak adirazteko, euskalkiak, hainbat lekutan laburdurak erabiltzen dira. Eta nahiko zerrenda luzeak dira. Orduan, garatu duguna da, hiztegi katalanean ikusi dugun bezala, xagua gainean, laburda horien gainean jartzen denean, testu esplikatibo bat agertzen da gainean. Beraz, ez dugu zertan ibili behar beti, laburpen zerrendak begiratzen, eta ja segituan ikus dezakegu, bertan laburdura hori zer den. Beste alde, jarri dugu beste tresna bat, dela pixkat sarreraren egitura erakusten duen tresnatxo bat. Nola baita esateko da sarreraren aurkibidea. Nahiko obioa dirudi, baina ikusiko duzen bezala, hiztegiaren zenbait sarreretan ez da inobioa sarreraren egitura zein den. Eta erabiltzailea errez galdu daiteke sarrera luze horren barruan. Un gidatxo bat erakutsiko dizuet horrerago. Eta bukatzeko, nolait, emaitzen arteko navigazioa azkartu egin dugu. Hain hiztegi luzea izaki, kasu askotan emaitzak oso luzeak dira. Eta ekiditen saiatu garena izan da beti, erabiltzailea atzera aurrera behar zetera. Zerrendetatik pantalla batera, orduan saiatu gera, klik bakarreko navegazio bat egiten emaitzetan. Hoen erakutsiko dizuet pixkat, hau da bilaketa baten ampliazio bat. Da, mendi azpizarreran esaten genuna. Azteko, mendi bilatu da, orduan mendi guztiak markatuta agertzen dira. Lehero, laguntza kontestuala, hau da, LBB, esaten, adibidez, hemengo adibide, hiztegi adibide honek, esaten digu, Nemesio Etxanizen lur berri bila, 1977ko liburukoa dela. Eta beti, bilaketa guztietan kuadroa agertuko da beti. Alde batetik, bilaketaren agerpenen artean nabigatzeko, baita ere sarreraren egitura ikusteko, eta urrengo edo aurreko emaitzara joateko. Aurreko emaitza hemen agertuko litzateke, hemen justo moztu egin den daia gabe. Baina, orduan, jun gaitezke bilaketa eginda, hemendik klik eginda, emaitza guztiak bata besteren atzetik bizitatzen. Ibili gabe zerrendara itzuli, berriro sartu, eta bar. Hau da pixkat, lehen, aurreko botenera horretan, honetan, sarreraren egitura hori, klikatzen bali dugu, zer agertzen zaigu? Horrelako desplegable bat. Dela, hiztegiaren osagai nagusien aurkibide bat izango litzateke. Eta modu oso laburrean esaten digu zein den alde batetik hiztegiaren sarreraren egitura barkatu, eta baita ere bertan klik eginda elementu hortara joan gaitezke zuzenean. Adibidea, jarri duzuena, mendi adibidez, hemen ikusten duzuen sarrera, nolabait, egitura hau, ez da sarreraren bostena baino gehiago. Sarrera oso luzeak daude orotarikoan. Adibidez, mendik 200 inguru azpizarrera dauzka. Baina beste zenbaitek dauzkate, behar bada, 5 adiera eta bakoitzean hainbat, eta gero, izan daitezke, beste 100-200 ere azpizarrera. Oso sarrera luzeak daude. Orduan, kasu hauetan, oso lagungarri da, izan daiteke erabiltzailearentzat sarrera hori erresago ulertu alizateko. Gero, lehen aipatu dizuen adibidetegia. Adibidetegia ez da berez hiztegi kontsulta bat. Baina da, hiztegitik nolabait garatu dugun erabilpen berezitu bat edo, esango genuke. Hiztegian adibide asko daude. Obra literarioen adibide asko, 750.000 inguru adibide daude. Orduan zer egin dugu, adibide guzti horiek erauzi, eta bilatzaile bat jarri korpus gisa bilatu alizateko. Ez dut esaten hau korpus bat denik, esaten korpus gisa bilatu eitekela, ez da korpus bat berez definizioz. Eta gero bilaketak iragazteko aukera ematen dugu. Ze kriterioen arabera? Obraren mendearen arabera, obraren euskalkiaren arabera, egilearen arabera edo obraren beraren arabera. Hau, printzipioz uste dugu, oso erabilgarri izan ditekela, adibidez, forma idatzi historikoak aztertzeko, edo adibidez jakiteko forma bat euskalki batean, beste batean baino gehiago erabiltzen den jakiteko, eta noski,
ez da, esaten duena, ez da korpus bat, ez da orekatua, beti informazio gehigarri bat da, ez da erabat fidagarri informazio, baina zenbait azterketetarako interesgarri izan daiteke. Eta bai, tresna hau, pentsatuta dago, lehen Mirianek aipatu dituen profiletatik, erabiltzaile profesionalarentzat eta ikerlariarentzat, hau da, ikertzailearentzat barkatu. Hau da, euskeraz lan egiten duen jendearentzat, eta euskera ikertzen duen pertsonentzat. Beraz, ez da publiko orokorrerako tresna bat inolaz ere hau. Eta, orotarikoa ere osorik esango nuke ez dela. Atrebituko ere ez da lexikografo ez izan, atrebituko ere hori esatera. Orduan, adibeti eren kaptura azkar batean, adibidez, berba bilatzen bali madegu, ikusten dugu, ze sarreretan, ze sarreretan agertzen den, eta pixkat ze testu inguruan, eta gero hemen nola iragaz dezakegun. Adibidez, argi dago, bizkaieraz dela erabilera handiena, berbarena, adibidez. Eta azkena ja, esan edugula, hau ez dela guretzat lan bukatua. Hau da, ez dugu hiztegi itxitzat kontsideratzen. Lehen aipatutako mantentze tresnekin, helburua da, beti mantentze tosatzelaen jarraitu bat egitea hiztegi honen gainean, eta adibidetegia bezalako erabilpen berezitu berriak asmatzea hiztegi honen gainean. Tegi egitura berriak bide hori ematen digu. Asko zer ustiapen finagoa egiteko hiztegi honena. Hau izan da nire partea momentuz, berri Miriani pasatu dira, hor geltuko zera? Gertuko duzu? Ez, honekin minutuko. Ekintzekin jarraituko dugu, oraindik egitekoak baditugulako, orain arte oso labur aipatu ditugu egindakoak, azaletik, baina gure agendan oraindik badira gauza gehiago. Dagoeneko batzuk ja bidean, norbaite galdetu du Jagonet zerbitzuagatik, Jagonet zerbitzu berritua, kontsulta berritua laister izango da. Edukiak eguneratzen eta osatzen ari da euskaltzaindia, kontsulta sistema askoz ere erakargarriagoa ere prestatzen, beraz laister izango da. Eta horrekin batera, Euskara Aldizkaria ere osatu eta kontsulta berritua izango dugu, laister akademiak mendeurrena bete badu, akademiaren agerkariak laister beteko ditu 1 urte, eta buletin osoa oserretu dugu, kontsultagai jarriko da, baina bilaketa sistema askoz ere erosoago batekin. Eta lexikoaren behatokia korpusetik ere kolokazioak erauzteko tresna berezia lantzen ari gera, lehen ikusi dugu hor euri eta inguruko aditzak bila daitezkela korpusea, baina guk hiztegirako oso garbi daukagu, hemendik aurrera kolokazioei garrantzia handia eman behar diegula, eta horretan saiatzen ari gera, beraz horretarako ere tresna berezi bat lantzen ari gera, nahiko potentea izango dana. Baina horiek prest izan orduko, badauzkagu beste lan batzuk zain, landu beharrekoak eta dagoeneko aurrikusiak ditugunak. Bata da, Euskararen herrizkeren atlasaren lematizazioa bera, bilaketa errazteko eta momentuz euskaltzaindiaren hiztegiarekin bilaketa askoz ere finagoa egingo duena, baina bai bestelako eduki guztiekin ere. Eta beste bat, atzo norbaitek esan zuen euskal hiztegi historiko etimologikoa paperean ateratzea bakarrik, gaur onartezina dela, badator, hori ere sarean jarriko da, baina dena batera ezin da egin. Eta etorkizun luzexeagora edo begira jarrita gaude. Argi dugu behin bidea hartuta, honek ez duela etenik, egungo eta biharko beharretara moldatu eta ahal den neurrian gainera beharrei aurre hartu behar diegula, eta honek ezinbestean eduki guztiak saretzea dakar, ez sareratzea, sareratu egingo ditugu, saretu egin behar ditugu, guztiak batu egin behar ditugu. Baliabideen arteko erlazioak hobetu egin behar ditugu. Hiztegietatik korpusetara, korpusetatik hiztegietara, hiztegien arteko loturak, datu basen arteko loturak, eta nola ez lematizazioa. Baliabide berriak egunero sortzen dira, baina aurrerantzean sortzetik beretik izango dira estandar berrien araberakoak euskaltzaindian, hizkuntza teknologietan oinarritutakoak dudarik gabe, eta aurrekoekin saretze horrek lehentasuna izango du. Irizpide berrien argitan sortu eta edatuko ditu euskaltzaindiak aurrerantzean bere eduki eta tresna guztiak potentzialtasunari garrantzia emanez. Izan ere,
Euskaltzaindiaren lana ez da hizkuntza aztertzea, arautzea eta zabaltzea bakarrik, hori ere bada. Baina hori guztia modu estandarrean, baliagarrian eta irisgarrian egitea ere bada. Eta horretan saiatuko gara. Eskerrik asko.